markatu dute. Aldi berean, igandian, maiatzak 7an, urte bete da Gurasos talde bezala martxan jarri zela. Beraz, bi data, bi fetxa oso esanguratsuak. Gogoratu nahi duke Gurasos, urte bete oantxe bete dalako, zergatik hasi martxan gure aurren osasuna eta etorkizunagatikan kezkatuta geunden Guraso talde bat hasi ginen lanean. Hondakinen kudeaketak sortzen zuen eta ikusten dugu oraindik ere liskarra eta gatazka nola sortzen duen, horren aurrean elkarrizketa, akordioa eta adostasuna nahi genituelako. Eta iruditzen zaigulako eta iruditzen zitzaigulako demokrazia ez dela boto paper batean bukatzen gizarteari, parte hartzeko beste modu batzuk, beste bide batzuk, legearen aritikan, legea betez eta emandako hitza betez, demokrazia nolabait ere osatzen dela modu askotara. Eta pasaten urte hontan erakutsi digute politikariek oso demokrazia kaxkarra eta oso jarrera kaxkarra erakutsi dutela gizarteak gai honetan parte hartzeko duen eskubidea eta nahiaren aurrean. Decía que dos fechas nolabait esaten zuen folioia bukatu dela. Ez, barkatu, gauzak egin dituzuen bezala, hurrengo 35 urtetarako folioia nahi dezute. Guk, aldiz, folioaren jarekin bukatu eta elkarrekin lan egin, eta elkarrekin adostutzeko bidea urratu dugu pasatu den urte luze hontan. Gipuzkoa hobeago bat nahi degulako, garbiago bat eta osasuntsuago bat. Eta ez gatoz soinua ateatzea, lanea gatoz, eta lanean jarraituko dugu. Beraz, gaurko lehen mezua da, ez goazela, etxera, lanean jarraituko dugula, eta orain dela urte bete maiatzak 7an sortu ginen momentuan bertan, helburu berdinarekin. Akordioaren alde, akordioaren bila, osasuna lehenetsiz, eta gure seme-alabak aurrean jarriz. Digo que ere gaur esatera gatoz eta azaltzera gatoz, zein izango dan hurrengo urteetan edo hurrengo hilabeteetan behintzat martxan jarri nahi ditugun ekimenak eta lanak. Eta lau esparru, lau nolabait hildo bide urratuko ditugu. Nola ez, jarraituko dugu defentsa juridikoa eginez orain arte bezala, legeak nolabait babesten digun eginean eta legearen bidetik lortu dezakeguna lortzen saiatuko geha. Agian igual Joseba pixka bat hori azalduko du. Labor. Bien, cuando se dice que se actúa... La iniciativa lehenengoa da defentsa juridikoarekin jarraitzea, orain artean bezala. Beste aldetikan, Josebak esan duen bezala, finanziaketaren inguruan hor badakigu 40%, fondo horren diruaren 40% Meridian izeneko talde baten esku dagoela, eta aldi berean nolabait inbertsio fondo bada, eta hor eskandinaviar familia batzuk, gu bezala Guraso batzuk jarriko dute dirua, gu saiatuko geha bai alde batetikan Meridian talde honekin eta behar duen gutunetiko horri begiratuz nolabait ere esaten ez dela inbertsiorik egokiena egin nahi dutena hemen, eta aldi berean bai noruegar familia hauekin hitz egin eta aldi berean esan beraiek jartzen duten dirua ez dugula ikusten inola ere modu etikoan eta modu oso egokia danikan. Hor beraz lanketa bat, Josebak aipatu du baita ere, eta hori ere nolabait helaraziko genieke bai Median talde hori eta bai Guraso hauei, Urbaser, azkenengo lezo kasu historia horietan nola da hon nahastuta eta ikertua eta horrek ekarri ditzaken ondorioak eta baita ere ikuspegi etikoa. Hirugarren puntu bezala aipatuko nuke hitza hartu, nola politikari egin ez dutena, hau da bat nolabait antolatzeko garaian gizarteari nolabait parte hartze prozesu bat zabaldu, bai tekniko eta bai sozial bat martxan jarriz, nola hor bide lagun izango ditugun Euskal Unibertsitateko parte hartuz ikerketa taldea, beraiekin egingo dugu lana eta beraiek
nolabait bideratuko dute gizartean nola parte hartze prozesu hau modu eraginkor eta txokunenean nola egin. Eta azkenikan, esan badala beste ekimen interesgarri bat, baita ere martxan jarri nahi duguna, ekimen industrial eta soziala da. Eta nolabait, Josebak esan duen bezala izango litzake, baina arte alperri galdu den energia guztia, gatazka, liskarrak, enfrentamentuak, hor badaola esperientzia bat, hor badaola hondakinen inguruan jakintza bat eta modu positiboenean jarri behar dugula martxan, bai industria ikuspegitikan, teknologia ikuspegitikan eta sozial ikuspegitikan baita ere. Eta nolabait ere lortu beharko genuke da mundu mailan Gipuzkoa erreferentzi izatea hondakinen kudeaketa aldan modu egokienean egiteko. Hoxe.